Dugu gaur astea amaitzear dago eta gaurko saioarekin hasteko Ukraina. Hizpide gerrak areagotu duen argindarraren presioaren etengabeko garestitzeak eta hornidura faltak da sektore ezberdinetako euskal enpresetan izan du eragina. Esaterako, siderurgiaren sektorean Arcelorrek Olaberrian duen lantegia gelditu egin dute ordurik garestienetan eta gaur iragarri dute Sestaoko ACBen ez dutela jarduera igande honetan beharra biaraziko aurreikusita zegoen moduan egoera jasangaitza delako. Gasa eta argindarra inoizko preziorik garestienetara iristen ari da egunotan Ukrainako gerra bete-betean dagoelarik. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Ondorio horiek familiei eta jarduera ekonomikoari eragingo diete. Hain justu energia larrialdi honetan sektore ezberdinetako euskal enpresa asko gerrak areagotu duen argindarraren prezioaren etengabeko garestitzaren eta hornidura faltaren eraginpean aurkitzen dira. Adegi patronalak egoera neurtzeko egindako inkestan ondorioztatu da Gipuzkoako enpresen 72,5% gerraren ondoriak nabaritzen hasiak direla. Kostuen igoera, hornidura arazoak, logistika problemak denak batera etorri zaizkie enpresei. Ekoizpenaren kostua handitzen ari da. Energiaren eta lehengaien prezioen igoeraren ondorioz. Egoera horrek eragina du logistikan, garraioan eta elikagaien sektorean. Hego Euskal Herrian prezioen gorakadari aurre egin ezin dioten lehen enpresa gelditu dute jarduna eta beste hainbat erabaki hori hartzea aztertzen ari dira. Zuzeneko kalterik handiena ziurrenez Ukrainarekin edota Errusiarekin merkataritza harremanak dituzten enpresak igarri dute. Gipuzkoako enpresen 15% dira eta industriara mugatuta enpresen 20%. Bi estatu horiekin harremanak dituzten enpresen 60%ek adierazi dute lotura hori etengo dutela. Batzuek alde bakarreko erabakiz, beste batzuek ordainketak eta kobrantzak egiteko dituzten zailtasunengatik, edota logistika arazoengatik edo kobrantza eta ordainketak egiteko zailtasunengatik. Oro har Ukrainako gerraren ondorioak pairatzen ari diren Gipuzkoako enpresen gehiengoarentzat horniduren eta lehen gaien kostuaren igoera da arazo nagusia. Naiz eta hornidura falta edota esportazio eta importazioekin arazoak dituztenak ere badauden. Gehien sufritzen ari diran hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baitaren norbanakoetan. Testuinguru honetan Jaurlaritzak EAEk energetikoki duen dependentzia handiarekin bukatzeko pausak ematearen alde agertu da. 80%an ikaragarrizko dependentzia daukagu, kanpoko dependentzia, eta energia sortzeko bertan ere aleginak egin behar dira. Sailburuak azpimarratu du energia berriztagarriak behar ditugula baliabideak aztertuz beraien aldeko apustua egiteko. Brusela prest agertu da argindarraren prezioa aldi baterako mugatzeko. Gaur egin dute lehen bilera Versaillesen eta bihar jarraituko dute. Gasaren garestitzearen eragina leunduko luketen behin-behineko neurriak aztertzen ari da Europako batzordean. Niko Kuenka ekonomistak erreparatu die gurean argindarraren krisiaren bueltan posible izan daitezkeen irtenbideei. Argindarra hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dago, azken batean zerga jeitsita, hortik asko ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pool hortan sartzen den azken energia iturriak marketzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da, ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea poolean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produkzio sistemak prezio osoa eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago beste aukera bat izan daitekela CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburuntanok ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Versaillesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzoia Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik
askoz merkeagoa diren produzio sistemen prezio esartze hori noraiteko mozkin horiek oparitzen dizkienak horiek mugatzea, horiek muga bajartzea eta hortik lortzen den diruarekin argindarraren prezioa jaistea. Hortik etor liteke konponbidea. Elkarrekin Podemos taldeak lege proposamen bat aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean Energi Berri izeneko energia enpresa publiko bat sortzeko osoko bilkuran gaur eztabaidatu dutena gurean. Miren Gorrotxategi taldeko bozeramaileak heldu zion atzo lege proposamenari. Lege proposamena guk registratu genduen orain dela hilabete pare bat edola, sartu genduen gaina baita ere aurrekontuen negoziazioan elementu importante bezalako bat esan onartua izan garai hortan, momentu hartan, eta horrekin guk lege proposamen honekin defendatzen duguna, eskatzen duguna da euskal enpresa publiko bat sortzea energia berriztagarrietan oinarrituta egongo dana. Hori da gure proposamena. Epe luzera Rusiako gasarekin duen mendekotasuna txikitu nahi egin du Europar Batasunak eta horretarako trantsizio ekologikoa bizkortuko du. Gas biltegiak handituko ditu eta gas hornitzaileak dibertsifikatu. Ukrainako gerra hasi zenetik 2 aste betetzen diren honetan, Europar Batasuneko 27 herrialdetako estatuburu eta gobernaburuek bilera egingo dute. Ezoiko batzar horretan, Errusiaren aurkako zigor gehiago eztabaidatuko dituzte. Bereziki finantza sisteman, esportazioetan edo itsas sektoreetan azpimarra eginda. Horrez gain, Errusiarekiko menpekotasun energetikoa, energiaren kostua eta defentsa gastua handitzea izango dituzte hizpide. Energiaren prezioaren gorakada nabaria da eta egoera horrela, Brusela prest agertu da argindarraren prezioa aldi baterako mugatzeko. Izan ere, gazaren garestitzearen eragina leunduko luketen behin-behineko neurriak aztertuko ditu Europako batzordeak. Apiriletik aurrera sartuko lirateke indarrean neurria. Halaber, epe luzera Errusiako gazarekin duen menpekotasuna txikitu nahi du Europar Batasunak eta horretarako trantsizio ekologikoa bizkortuko du, gas biltegiak handituko ditu eta gas hornitzaileak dibertsifikatu. Argindarrak inoizko preziorik handiena markatu du eta petrolioa bide beretik doa. Erregaien prezioa gorakadoa eta ez dirudi laizter jaitziko denik. Horiek horrela gasolioaren prezioak atun ontzinen bidegarritasuna kolokan jartzen duela ohartarazi dute armadorek. Italiako flotak jarduera bertan bera utzi du dagoeneko. Eta neurriak hartu ezean, Espainian arrantza sektore guztian gauza bera gertatuko dela gastigatu du atunontzien armadoreen elkarteak. Energia eta erregai ezarago kezka sortu du ere elikagaien eskaziak, alabaina Europar Batasunak adierazi du Europako merkatuetan elikagai faltarik izango ez dela. Hori bai, ohartarazi du energiaren prezioaren gorakadaren eta Ukrainako gerren ondorioz jakien prezioa garestitu egingo dela. Gatazka honen domino efektua bizkor nabaritu da munduan zehar eta ez arlo ekonomikoan bakarrik. Gerra honek implikazio asko ditu Ukrainiako mugetatik haratago eta ikuspuntu geopolitikoari horrela heldu dio gurean Asier Blas EHUko politika zientzien saileko zuzendariak. Garbi dagoena oraingoz Europar Batasunak eta Mendebaldeak hartu duen jarrera nagusiki dela Ukraina laguntzea, armaz laguntzea eta diruarekin laguntzea, eta horrek adierazten duena da, seguruenik prestatu beharko garela gerra luze batetarako. Hor, ni ez naiz aditu militarra, baina militarrek esaten dutenaren arabera, bi herrialden arteko diferentzia handia daude, hau da, Ukraina naiz eta gehiago armatu, ez da gai izango Errusiar armadari aurre egiteko edo gailentzeko batez ere, ezta? Orduan, nik uste ulertu behar dela hau, estrategia bat bezala Rusia desgastatzeko, eta desgastatzeko estrategia horretan eta presioa jartzeko estrategia horretan, Ukrainako gerra hau luzatzen baldin bada, nik uste hor egiten diren kalkulen arabera badagola esperantzaren bat, Putinek edo Kremlinak boterea galtzea, estatu kolpe bat egotea, mobilizazioak egotea, edo gutxinez bere egungo posizioa asko igatzea etxean ere bai. Gaia azaldatuz, Donostiara goaz, balore eraldatzaileetan geratzen diren ekintzaile elkarte enpresa txiki zein kooperatiben teiatupea da teia fabrika. Bertan izan da Mekako Donostiako lantaldea, elkarlana, ekonomia soziala eta kultura ardatz dituen proiektua ezagutzeko.
Teia fabrika izen hartu genuen, ze bere garaian egia auzoan teiak sortzen zituen fabrika bat egon zen, Konkorreneatik eta gertu. Eta orduan, memoria historikoak badaka teia fabrikan ere garrantzi bat, gordegia ere hemen dago egiako artxibategi grafikoa eta hola. Eta orduan izena hortik hartu baztan ere, eta gaur egun ere lanerako eremu bat izanik ere, egia da beste behar batetik ere jaio zala, ez? Bakoitza bere esparruan, bere etxetan edo bere bulegotan lanian egon berrian, bai behar genula espazio bat elkarrekin eoteko eta elkarrekin laniteko eta behar hortatik sortu zen teia fabrika. Eta gaur egun, esate dudala balore eraldatzaileetan garatzen dien proiektuen etxia, hau da, lanea etor zaitezke, badazkau bulegoak eta elkarlangune bate bai, coworkinga izango litzatekena. Orduan, espazio bat da lanera etortzeko, baina hortik haratago bai balore eraldatzaileak sustatzeko espazio bat da, aretotan ere gure agenda hausnarketarako tresna bada. Orduan, bai gustatzen zaigula esatia lanea etortzia baino ere dela elkarrekin pentsatzeko, hausnartzeko eta ekiteko espazio bat, ez? Azken batean ezagutza pila bat biltzen dira hemen. Azken batean hemen daudenekin, esan dezakegu komunitate ezberdinak ditula lan hildo teia fabrikak, alde batetik hemen lanian dagoen jendeakin, gustatzen zaigu esatia, konexio modukoak sortzen ditugula, baten beharrak eta bestianak kontuan hartuz uztartu daitezkela proiektuak, eta inkluso proiektu berriak edo kolaborazioak sortu daitezkela, eta gero bestetik auztua edo bestelako eragileak inguruan ditugunak, bai auzoan bai Donosti inguruan ere, hoien artean elkarlanak sortzea litzateke helburutako bat, ez? Saria eginaz eta sarian elkarrekin aurrea iteko bidiak lortuaz eta batzutan proiektuak, edo ez dakit etorkizuna esati igual gehiegi da, ez? Baina ze proiektu sortu daitezken elkarrekin, hortik egongo litzateke bidea. Norbaiten lanea etorri nahi balu, edo agendan zerbait antolatu, edo elkarlan bat iriki, gurekin harremanetan jartzea litzateke, infoa bildua teiafabrika.eu helbidean adibidez, eta hoxe ongi etorria dala egon. Bezetik osasun arloari helduta giltzurrunaren munduko eguna dugu gaurkoa horren harira. Giltzurrunaren gaixotasuna saihesteko probak doan eskaini dituzte asteon Gasteizko 6 farmaziatan. Giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopeko kanpainaren bitartez. Giltzurrunaren munduko egunaren bueltan, giltzurrunaren gaixotasunerako informazio, prebentzio eta baheketa kanpaina bat abiatu dute aste honetan. Gasteizko 6 farmaziak parte hartzen ari dira eta bertan besteak beste glukosaren eta tentsioaren probak egiten ari dizkie bezeroei aurretiazko hitzorduaren bidez. Giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopean, martxoaren 7tik 13 bitartean, Gasteizko 6 farmaziak giltzurrunetako gaixotasuna saihesteko baliagarriak izan daitezkeen probak egiten ari dira. Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alazer Alaba, Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak abiatutako ekimenak, giltzurrunak bezalako organo garrantzitsu bat zaintzea eta giltzurrunetako gaixotasun kronikoaren arrisku faktoreen eta detekzio goiztiarraren garrantziaren inguruan kontzientziatzea du helburu. Nahi dugu gaixotasun hau ezagutzea eta nahi dugu herritarren artean ustez sano dauden herritaren artean, ze hau irekita dago edonorri, froga txiki batzuk egitea, eta horiekin jakin dezakegu zerbait gaizki dagoan dabilen ala ez. Eta horrekin medikura bideratzen dugu pazientea. Glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egiten ari dira. Altuera edo pisua bezalako neurri antropometrikoak ere hartzen ari dira.
Baeketa probak izanik, giltzurruneko gaixotasuna diagnostikatu gabe dituzten pertsonei zuzenduta daude. Izan ere, patologiaren detekzio goiztiarra egin ahal izateko kasu posibleak azalaretzea eta medikura bideratzea da helburua. Edozein urte, edozein adin, neska, emakume eta naiz eta gizona, eta hori bai, importantea da, diagnostikoa gaixotasunaren diagnostikorik gabe etortzea. Zeka, gaizki bat basoia badakizu eta hori ez da helburua. Gaixotasun hauek izaten dira silenziosoak direla, ez duzu nabaritzen, ezer sintomak dituzunean ja batzutan berandu egia da. Horregatik garrantzitsua da hori prebentzio egitea. Farmazia badira nire ustez leku bat non herritarrak oso hurbil daukaten eta daukate aukera asko bere osasuna ondo mantentzeko eta kanpaina hauek horrela erakusten dute. Horrez gain, ingurumeneko mikroorganismoen dibertsitatearen azterketa egiten ari da Euskal Herriko Unibertsitateko Mikroiker taldea. Añanako gatz haraneko urlaginak erabiliz dabiltza lanean, hain zuzen ere, bertan bakterio espezie berri bat aurkitu egin dute, beste inon topatu ez dutena. Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde batek mikroorganismo berri bat aurkitu du Añanako gatz haranean. Santa Engraziako iturburuko uretan isolatu dute eta momentuz ez dute beste inon topatu. Farmazia fakultateko mikroiker taldeak izan du gatzaga horretako espezie horren berri eta aurkikuntza inguruaren biodibertsitate gune garrantzitsua dela eta gatzagen balio ekologikoa erakusten du. Añanako gatz haranaren ingurua biodibertsitate gune garrantzitsua da, bereziki uretako espeziei dagokienez. Inguru horretako mikroorganismoak aztertzen ari da Gasteizko Farmaziako fakultateko mikroiker taldea. Eta guneak duen balio berezia azpimarratu dute. Izan ere, hautemandako espezieetako batzuk aurretik deskribatuta ez egotea eta ekosistema horietan bakarrik aurkitzea gerta daiteke. Horren adibide argia da bakterio espezie berria momentuz gatz haraneko inguruetan soilik agertu dena. Daramatzagu zenbait urte ja hor bai esaladoko edo gatze haraneko fundazioarekin lanean. Eta egindako ikerketa batzuetan edo horietako batean ikusi genuen zeudela zenbait mikroorganismo igual ez dela ondo klasifikatzen edo sailkatzen aurrez definitutako espezietan. Eta orduan gure sorpresa izan zen edo eta egon giner mikroorganismo berri horiek edo behintzat berriak izan alziren horiek pizkat gehiago definitzen, karakterizatzen eta azkenean ikusi genuen horietariko handui bat edo baizela espezie berri bat edo eta egon ginen hau karakterizatzen eta aztertzen genomikoki, genomaren ezaugarriak ikusten, baita ere fenotipikoki, dela laborategian azten diren baldintzak edo aztertzen, eta ara gure sorpresa bakterien espezie berri bat edo antzeman dugula bertan. Bestaldetik, aurreko egunetan aipatu bezala, gaur arratzaldean banatu dituzte bigarren Monzon Ganuza saria Bergaran. Aurreko egunetan Amekako lantaldeak herritarrengandik bildutako iritziak ikusiko ditugu jarraian. Telesforo Monzon idazle euskaltzen eta politikari bergararra duela 50 urte zendu zen. Azpimarratzekoak herri honekiko zuen maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Monzonek eta Maria Josefa Ganuza emazteak Euskal Herriarengatik egindako lana omentzeko Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak egin zuten hitzarmenaren emaitzetakoa da Monzon Ganuza Euskal Utopiko saria. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten bergarar zein bergaraz gendiko herritarrak omentza du helburu sariak. Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren baloreak. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak?
politikan asko sartuta zegoen eta asko zeman Euskal Herriatik eta euskeriatik eta badanatik. Hasien jakintzu pertsona batzu, baina herriendik oso hurbil, beti laguntzeko. Lesforo bera ekintzailea izan zen, eta bera desente eukizitzuan bere bizitzan, baina, bai Euskaldun peto-petua genia. Eta nik uste Euskal Herrixaren alde asko indiakua, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastuik jasoko dute. Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu bat utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastuik jasoko dutela jakitean. Gauza sariten dira personak lan egin dutenian herriaren alde eta normala da rekonozimentu bat aukitzea, ezta? Ni bereiekin honitzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi dabe. Bai, merezi dabe. Eta Jose Luis, alkate bezala, txapo. Txapo, Arai baten bai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azkenetaikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkai odana dalako bai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontu da, gero antzulan hori gizon, tailarra, industria da asko bultza usaban, Jose Luis pertsona ondisa lagun daukat eta pertsona ondisa. Eta Mari Carmen, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Eta honaino gaurko albistegia, esan bezala, Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastuik bigarren Monzon Ganuza saria jaso dute gaur arratzaldean, eta Mari Carmenek etzeko atea ireki digu apaltasun oso sortze duzue bideoa sakonean, eta bueltan solasaldiari irekiko diogu tartea, orain arte. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastu Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzon Ganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat, esan eman baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta, ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu. Indu tokaudalako, laguna zielako, ez du pentsatzen indula ezer berezirik, baizik tokatzen baldin bajantzut, lagun baldin baza, ez dago besteik. Etxe hori badakizue nola konfinauta egon zen, eta jausten zeon, teilatua jausten zeon, eta orduan Jose Luis alkate zeonian hartu zeben erabaki bat, behintzat teilatua konpontzeko, mantentzeko etxia. Eta, aurra konpondu zen, baina etxia oin gelditu da, eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Eta horrekin bai borrokatu daula. Hori etxe hori herrisa eta euskeran dako da. Eta ze oroimen dauka, pasatzen nahi zenean beti gogoratzen nire Maria Josefakin. Mari Carmenek harreman estua izan zuen Maria Josefa Ganuzarekin. Bizipen asko zituzten komunean, horrek batu zituen eta hitz asmo gogo eta nahi gabe partekatu zituzten. Maria Josefak lagun eta sustengo izan zuen Mari Carmen. Eta gainera Maria Josefa telesforo egun zenian, etorri zienian eta gero juntzan hilabete egon zan kanpuan, mitinak eta gero eskuta bezala ero, Maria Josefa egon zan gure etxian loiken. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dauku 4 seme-alaba. Orduan ikastolik zeon.
Orduan hasi zen, movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan, ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik, bai, Inigo eta Kristina, ja ikastolara jute ziren. Hemen ez zion ikastolaik, eta jute ziren pisu batera, kasino goixan, zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina, bueno, jute ziren ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Utopikoa, ikastolan asuntua. Nola hasi zen ikastola hemen. Aurra bai izan zen, movimentu ezekiun, prestatuta genden, eramateko, prestatuta ez, eta bueno, hola hasi ginen eta begira, ze gauza utopikoa, hemen andereño batzuk egon ziren oso importantiak, eta nik usteot arek zeukela, are emon biajakoela premisua. Bai, Aiastuik bai Elkorok euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zen, Elkoro Aiastui. Elai bezala. Eta oin, begira, oin dana euskeraz egiten dabe, enpresa horretan. Den euskeraz. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea Etxazpiko dendan, lau seme alabak zeintzaz gain. Gure Etxazpixan zeon denda bat nire gurasoena. Nik etortzen nintzen dendala lanera. Eta sekul dago seme alaba. Ordan, imagina, Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen Alkartunaiko, hemen egon zen Alkartunai, soziedade bat, erok ekarri zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan Alkartunaien bai, eta handik irten zen alkatetzara. Bi legislatura inzeben alkatetza lehenengo eta gero bebai berriz. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxa eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen seniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra bi aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Mai nazionaleko asunto horrekin eukitzen bai juntzan kartzelara lehenengo. Gero anin zeben 2 urte. Gero berri zehonda egineko roluakin. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zer. Sufridu ginoan asko bai egineko roluakin. Gero kartzela, gero lehenengo asuntua alkalakoa bebai, hori ez da ipatzen, baina hori oso gogorra izan zen. Neri deitu zuztan, juntzienian kredenzialak hartzea Madridera deitu zuztan. Bueno, hartu du kredenzialak eta oso posi gaude eta oin goia zafaltzea. Horrek izan ziren azkereko hitzak, berakin telefonos. Eta gero ditzen dozte, que les han tiroteado y no sabemos cuántos hay. Hoy se izan aurra. Tremendo. Horregatik esaten dut eta hori beha aipatzekoa da, lehenago. Osea, sufrimentu bai egun gaula. Eta zenba bider, etxetik be, kanpo. Presoen senideekin ere oso implikatuta egonda Aiastui beti. Nik asko egin dut kartzeletara. Bidaiak kartzeletara. Betidanik segidu dut, gero egon zan baitan beste seme bape bai, Almerian, egon zan 3 urte, bat Munitzen eta 2 Almerian, eta gero kartzela guztiak, Espainiako kartzela guztietan egon naiz bai. Segitzen zenidekoa naiz. Zenide. Eta gaur egun nola ikusten du egoera? Ondiokan motxilia puska kargauta daukula. Ondiokan be. Ondiokan duzko hor, 100 piku, preso, eta horrek, hori da motxila. Motxila bat daukula.
ez da askatasunik hori baino ekarri mitxu etxea. Eta bueno, lortu da Euskal Herrian egotia, zergatik begira, hemendik juntzeite Algeciras-era. Hartu autobusa Gasteizen eta Algeciras-era, joan. Eta han bizita 20 minutukoa eta buelta etxea, eta horre bidai horrek oso luziak eta txarrak izan die. Xamurrapal behar denerako beti prest, beti horri izan da Mari Carmen. Aiastuik zein elkorok biek eutsi diote erronkari, Euskal Herriarekin konpromisoa bizitza osoko lan eginda, maite duten herriari beren onena emanda. Gabon berriro bagaude gaurko solasaldian, gaur gurekin dugu Ramon Varela, ondotorri. Gabon. Eta Carmelo Landa, ondotorri bebai. Eta kulturarekin hasiko gara gaurko solasaldia izan ere. Sastraka Maleza ikusentzunezko proiektua izango dugu hizpide. Honako hau ez da erakusketa hutsa, ordea gainera liburu bat baita. Gaur aurkeztu egin dute proiektua eta Peio Lizarralde idazlea eta Imanol Raio argazkilaria bertan zer aurkituko dugun kontatu digute. Sastraka Maleza aurkeztu gaur hori da lau lagunen artean egindako lan bat, beste hainbeste disiplinatan aritzen garen lau lagunen artean egindakoa. Jose Ignacio Agorretak egin ditu pinturak, Imanol Raiok argazkiak eta soinua, Imanol Ubedak 12 kanta. Eta 12 kanta dira, nik idatzi nuen testu horretan, sorrera izan zen testu horretan, 12 atal daudelako hain zuzen ere. Azken batean, esan liteke Sastraka dela bidaia bat, ezinezko bidaia bat, oroitzapenen bidetik egindako bidaia bat. Ez da beti bidaia zoriontsua izaten, izan ere, konturatzen zara bidaia horren buruan zu zerbait berritzeko asmoan zabiltzan horretan, ez duzula aurkitzen pentsatzen zenuena, eta decepzioa eta frustrazioa etortzen dira. Eta agian dena dela esan liteke Carlos Pujolek esaten zuen ura, inoiz ez dago inora itzultzerik, baina itzuli egin behar da hori jakiteko. Gainera, proiektu honetan pintura, argazkigintza eta idazketa elkartzen direnez, sormen prozesua nolakoa izan dena, saldu digute ere. Gure lan prozesua oso kurioso izan da, ze biat eskalonatua joan da, ze nik orain dela 2 urte jakin nun Sastraka izaren Berlin biziko aldiz. Baina ordurako ja Jose Ignacio Agorreta margolariak ja bereganatua zituen Peioren testuak eta margolan ugari ja eginda zituen. Hilabete gutxiren barruan ja Imanol Ubedak ere bere 12 kantakia sortua zituen ere, eta hor nire barnean hasi nintzeina planteatzen zer gehitu horri, ez? Nola parte hartu. Eta, bueno, ni izan nintzen azkena nolabait, ez? Sail horretan gehitzekoa, eta nire argazkiek, 36 argazkiek, nolabait, proiektu osoaren azken atala osatzen dute, ez? Horren amaieran liburua bat egiteko planteatu egin nuen, ez? Pixaten einekin, eta baita esposizio bat. Orduan, nolabait, prozesua izan da pixkat graduala, ez? 2 urteren buruan egin dugun, elkarrekin lan egin dugun proiektu bat, ez? Aipatu bezala, liburu bat ez ezik erakusketa bat da ere, eta ikusleengan zer bilatzen dutena, kontatu digute. Gaur aurkeztu duen hau liburu bat da, hor jasotzen da lehen aipatutako lan guztia, lagun lana, hor jasotzen da, bai diskoak, argazkiak, margolanak eta testua. Baina gainera erakusketa bat izango da, eta erakusketa lehenengoa Iruñan izango da urrengo hilonen 18an, eta gero etorriko dira Donostiakoa, Gasteizkoa, Donostiakoa eta Iruñekoa. Guk azken batean lehen esan dut bidai bat dela eta guk nahiko genuke hala ikustea inguratzen direnek. Bidai horretan nork bereak aterako ditu, baina pentsatzekoa da oroitzapen munduan sartuko dela eta beren oroitzapenen munduan oroitzapenek ekartzen diotena, kentzen diotena eta batez ere bizitzen jarraitu ahal izateko gehitzen diotena edo kentzen diotena.
bidai bat denez, guk hori nahiko genuke. Bidaiariak ikustea ez, ikusle bakarrik baizik, guk egin dugun horretan bidaiari sentitzen den norbait eta bere baitana joan eta bere baitatik ateratzeko bide hori egin dezaken ikuslea. Horrelako proiektua amaitu ondoren, zer nolako sentipenak dituzten jakin nahi izan dugu eta halaxe azaldu digute ere. 2 urteren buruan lan prozesua luzea izan da, alde batetik, pixkat dilatatu delako azkenean, baina lan egiteko modua oso erosoa izan da, amankomunean jarri ditugun ideiekin, produkzio kolektibo bat izan da, azken finean, eta ni beti esaten dut, ez? Osa, zinean nire kasuan behintzat normalean jende askorekin lan egiten dela ideia baten buruan, eta kasu honetan izan dela jende ugarirekin, 4 pertsonarekin, 4 lagunekin lan egitea, baina bakoitza bere ideiarekin, ez? Nolabait, zerbait amankomunean lantzeko, ez? Pelloren testuak, ez, kasu honetan. Eta zentzu hortan, Pelloren testuek atera gaituzte nolabait gure konfort gunetik eta beste unibertso berri batean sartu gaituzte, eta nik uste hori izan daitekela sastrakaren ezaugarririk nagusiena, ez? Eta interesgarriena ere bai, ez? Besterik gabe eskerrik asko zuei bioi gure saiorako adierazpen hauek egiteagatik. Eta zuek bio Carmelo, Ramon, nola ikusten duzuek gaur egungo euskal kulturaren egoera? Sortzeko momentu ona da? Nik uste pandemiaren osteko garai honetan, ez dakit sortzeko momentu ona izango den, bereziki zenolako baliabide ekonomikoak izango dituzten jakinda, baina bada garrantzitsua sortzen ari den, ez dakit ekosistema normalizatua, nun horrelako presentzialki sortu daitezkeen erakusketak eta berreskuratu daiteken, eta nun ikuslea bidaiari haien hitzetan bihurtu daiteken, eta presentzialki parte arte dezaken, era askotako erakusketetan. Orduan, ez dakit, ikuspegi ekonomikotik latza izan daitekeen haientzako sortzea, ziurrenik hala izango da, ikusita zenolako baldintzetan egin duten lan pandemia garaian, baina posgarria baita ere, posible izatea berriro pandemiaren ostean, presentzialki horrelako bisitak egin ahal izatea. Seguruenik koiunturak asko baldintzatzen du kultura sistema bera, deigarri egin zait, Pello Lizarralde usteote ezagutzen dudan, mailan idazle bikaina da, zalantzari gabe, eta ikusten du gainera bide berriak landu nahian, ez da, bidaia liburu bat egin duela esan du, begira nolako urteetatik gatozen, da orain bidaiak deitu egiten du, kuriosa, ni neuk ere bidaia liburu bat egin berri dut, justu orain, ez da, eta gero sastraka, da momentu batean dio, bizitzan jarraitu alizateko kendu behar denak. Sastraka simbolikoki Euskal Herrian erre egiten da. Justu udaren hasieran, San Juan inguruan erre egiten dira sastrakak, ez da. Orduan, badaukagu, azken 2 urteetan sastraka ugari pilatu dugu, eta zer erre badaukagu momentu honetan. Beraz, uste dut, alegin handi bat dagoela gainera sinergia kultural bat egiteko, pintura ipatu da, argazkia, musika, literatura bikaina seguruenik, badu gogoa erakusketa esan da, liburuaz aparte, badu gogoa ikusteko, bai liburua eta bai erakusketa Bilbon usteot azkena izango dela. Baina iruditzen zait, bikaina izan daitekela alegina. Imanol Ubedata da bere inguruan dagoen, edo egon den esperimentu musikala ere ezagutu izan dut, ikusiko dugu orain zer ematen duen, usteot, txalogarria dela bai. Osatu Zuazaldekin jarraitzeko gai ezatatuko dugu, izan ere Ukraina izango dugu izpidien nola ez. 2 aste dagoeneko inbazioa hasi zenetik, nola ari zarete jarraitzen bilakaera? Ni hemen izan nintzen, ez dakit gakoak programan izan zen, gurean gaur programan izan zen, Mikel Alvarezekin, eta izpi esan nuen azken aldia izan zen Ukrainari buruz, eta inbazio baino lehen izan zen, dela 3 aste izango zen edo, eta adostasun osoan geunden ez zela hori gertuko, eta gerrarik ez zela izango pentsatzen genuen adostasun eta segurtasun guztiarekin. Postua izan zara. Bai, eta gainera ados geunden, askotan ez gaude ados, baina horretan ados geunden, ez da, eta orduan ni harrituta hartu nau.
Tira, ez dakit, zenolako, jakaro nire hitzaia horregatik daude limitatuak, ez da, zenolako ondoriak hartuko ditudanik nire analizika, hori, badago moteldua edo. Baina, zeo zer esango banu, eta ikusita zenolako bilakaera izan duen gerrak, esango nuke lehen da bizi, edozein edabidetatik edo informazioa jastetzen dugunean gerra garaian bereziki. Pandemia garaian ikusi dugu zenolako eragina daukan fake news horiek eta propagandak, baina gerra garaian hau biziki nabarmena da, zenolako eragina duen gerra garai batek, eta hasiera batetik hori esan nahiko nuke, ez da, zenolako mesfidantza sortzen duten askotan iturri askok, eta bai alde batetik zein bestetik askotan Mikeleken aipatzen nuen, bai, oin dela 3 aste aipatu dudan anekdota horretan, aipatzen genuen, ez gehinela asko fidatzen Estatu Batuetako inteligentzia erreportai buruz eta informei buruz, beztaten genuen, bagian, alarma egoera bate pizten ari zela, Boris Johnsonek hartu zuen lekuko hori, justo partigate horren baitan zegoela, inork ez duela ezagutzen ez, inork ez duela horri buruz hitz egiten lehen hor pilpilean zegoen gai horri buruz, ez da? Eta uste genuen hori bazela nolabaiteko perspektiban jartzeko, ez da? Nolabaiteko, ez dakit, kea edo gaiaren inguruan eta bakoitzaren arazo domestikoen inguruan, eta tira, ona heldu gara. Beraz, labur esatearren hori, zer nolako garrantzia daukan informazio iturri honak aukeratzeaz, eta zer nolako garrantzia daukan egunero ikusten dugunez, edabide zuzenak aukeratzea eta edabide askotatik aukeratzea informazioa. Eta gainera gaur egun, zuk esan duzunaren arira, sare sozialak daude, horiekin bebai, egonda arazoa edo egonda debate, potente bat, ez da? Sareekin. Bai, izan da, TikTokaren lehen gerra, ez da? Hori diote, ez da? Minutu batean agertzen direla bideoak hor, nola erabili Errusiar tanke bat, ez da? Bai, guztiz ados. Bai, sare sozialak lagundu egiten dute eta kontrakoa ere egiten dute, ez da? Nik uste dut oso garrantzitsua dela informazio iturriak zeintzu diren, da askotan batez ere gatazka irekitan da gerratan propaganda da nagusi, ez? Informazio baino gehiago, eta hori oso baldintzatu egoten da. Baina nik uste egoera benetan kezkagarria dela eta saio serioak egin behar ditugula, komunikabidetatik ere bai, hor sakonean zer dagoen ikusteko eta aztertzeko eta batez ere nola zuzendu egoera hauek aukerarik baldin badugu, zuzentzeko, ez da? Nik uste dut hemen ari dela agertzen gaur egun mundua duen egoeraren argazki bada, eta egoera hori oso kezkagarria da, batez ere nazioarteko harremanak zaindu ditzaken erakunderik ez da olako. Nazio Batuen erakunde izan da horretarako saio bat, baina erabat paralizaturi dago, blokeaturi dago. Batez ere zeure kontseilua daukan ezaugarritzeagatik, ez da betoa eta bar, eta ez dago beste erakunderik. Eta gaur egun nok gidatzen du mundua dauzkan arazo guztiekin, bloke desberdina daude, nik esango nuke 3 bloke nagusi direla, eta talka egiten dute berain artean. Estatu Batuak, Txina, Rusia, eta hor gero India, talako iaia kontinentea diren herrialde handia daude, baina besteok neutralizaturik gaude, eta herritarrok eraban neutralizaturik, ze bloke horietan zein den gidaritza daraman, bloke bakoitzean, gidaritza daraman taldea, talde murritza da eta oso opakoa da. Gaur egun hitz egiten da demokraziaz, baina demokrazia nik uste sistema bezala bloke horietan figurazioa da. Nik uste dut indar oso boteretsua daudela eta kontradizio ikaragarriak generatzen dituzte beste gerrarako eta armatarako erabiltzen den aurrekontu monstruosoa mundu guztian, ez da. Eta gero mundua bera daukan egoera klimatiko, ekologiko larria, oso larria, eta ez daukagu atera biderik. Nik uste horrek gerra honek eta gatazka honek fondoan Ukraina eta Rusia baino asko sakonago hau ipintzen du gure begien aurrean. Da oso kezkagarria da. Nik uste dut benetako iraultza herritar demokratiko bat egin beharko dugula, baina dimensioa handi batean. Estatuak eta herriak ere ez dira markoa. Esan dut, Ukrainian ezer gutxi egin dezakete, naiz eta orain azken orduan jenteak dirua eman, armamentua eman, ezer gutxi. Eta Errusiak ere ezer gutxi egin dezake momentu honetan egia esan hori modu egoki batean konpontzeko. Eta ondorioak ja globalak dira. Osea, guk ari gara ja ondoria jasotzen,
saiatzen gara geure eremuan laguntzen, elkartasuna eta baina hori da txikitasun bat. Esan nahi dut, benetako arazoa guk ezin dugu bidiratu, zoritzarrez. Eta uste dut oso kezkagarria dela egoera. Benetan kezkagarria, eta ikusi behar dugu herritarrok nola aktibatu, ez da? Aktibazio maila behar da, baina maila globalean. Nik uste dut, benetan uste dut, eta zinez sala diot, zaila dela, baina kontinente mailan ere mobilizatu beharko garela. Mobilizatu eta zentzu argi batean. Batez ere, blokeak eta potentzia horiek neutralizatzeko, ez da? Bestela, hau, honen bilakaera oso larria izan daiteke eta ez dakit noraino ailega daiteken. Ez dakit noraino. Europar Batasunak gatazka honetan hartu duen erabakia izan da armak bidaltzea, gastu militarra handitzea. Nola ulertu behar da autu hori? Europako bide diplomatikoaren gainberaren aurrean, gara? Bueno, hori da erabaki partzial bat. Eta bere horretan, nik ikusi ditut kritikak eta hola ez da, hau da, Ukrainiarrei utzi behar zaie une honetan armamentorik, bai ala ez, egokia da, ez da egokia. Nik uste dut jokabide printzipio batzuk argitu behar ditugula. Hemen erasotzailea Errusia da, eta Errusiaren armada, eta gaina armada profesionala da. Putinek antolatu du hau, eta armada profesionala erabiltzen du gaina hau da mercenarioak, ez da? Bueno, armada ikaragarri potentea da, eta gainera arma nuklearrak ere baditu, eta mehatxoa egin du. Eta Ukraina da nazio erlatiboki txiki bat, eta bueno, nahi duzun moduan definitu dezakezu bere gobernua edo bere indar politikoak, baina erasotua da, eta gainera modu oso bortitzean da biktima ikaragarri larria sortzen ari da Errusiaren inbazioa, ez da? Orduan, testuinguru horretan, da nazioarteko zuzenbidearen ikuspuntutik, eta hori hola dago finkatua, herri batek eskubidatu defendatzeko. Eta herri batek eskubide hori badu, lagundu behar zaio, nik uste dut hori zuzena dela. Beraz, orain sortu den eztabaida bake sale faltzu hori, nik salatuko nuke zentzu horretan. Hau da, Euskalduno pasa ditugu, testuinguru historiko batzuk, da oso larri pasa ditugu, hain justu ere, modurik ez geneukalako defendatzeko, kondor legioa gure herrien gainean zegoenean. Ordan, da esan ziguten ordan, ez dago ondo armak uste Euskaldunei, zeren neutraltasuna defendatu behar da. Jode, alako neutraltasuna. Osea, Frankok erabili zituen Hitlerren da Mussoliniren azken modeloko hegazkinak gutxikitzeko, eta guk ezin genuen antiaereo bat euki. Bueno, traslada ezagun hori Ukrainiara. Esan edut, nik planteamento faltzo sasi pacifista horiek edo pakesale horiek ez ditut maite eta usteot faltzua direla. Hori batetik, bestetik egia da, Ukraina ezingo dela defendatu modu egokian, eta seguruenik biktima asko egingo duela, egia da, baina bere erabakia da, autodeterminazioa esaten dugunean maila horretan ere aplikatu behar da. Ukrainiarrek nahi badute defendatu eta legitimidade osoa daukate, eta eskatzen badute laguntza horretarako, zergaitik eta nola aukatu behar zai, ez da? Hori batetik. Bestetik, irtenbide diplomatikoak lortu behar dira, baina nola, eta nola bultzatuta nik nahiko nuke. Turkia da egokia gaur egun ikusi dugun bezala irtenbide hori bultzatzeko, ez dut uste. Ez dut uste, ez da? Ordan, nik benetan diot laguntza eman behar zaio Ukrainiari, populazioari, eraguzietako laguntza, eta eskubidea daukatere defenditzeko, hori batetik argi, eta bestetik nik uste herritarren mobilizazio global eta sendo bat, eta iraunkor bat antolatu behar dugu mundu honen norabidea aldatzeko. Modu serioetan, da benetako iraultza demokratiko bat egiteko, ze gu geu gaude desarmaturik egoera honetan. Nik Carmenarekin bat egiten du guztiz, izan ere, inbazio baino lehen, ez dakik gogoratzen duzuen, baina Olaf Scholz, Macron, Blinken, Lavrovekin, Putinekin bitzekotan eta bildu ziren, Kievera joan ziren, bakarrean uste dut edo bi egunetan, Scholz egon zen bai Blinkenekin, bai Zelenskirekin eta bai Putinekin, orduan, esfortzu hori egin zen eta esusteko baten harrapatu gintula guztioi Putinek erasoa sortu zuen. Eraso horren arrazoiak eta ez dituz ezagutzen eta hori eztabaidagarriak dira, noski jakina, baina hain zuzen ere, Carmelok aipatu denez, nazioarteko zuzenbide publikoak zehazten du, herrialde batek ezin duela bere burujabetza hori bortxatua izan, eta territorialtasuna ezin duela bortxatua izan. Eta nik pentsatu nuken analogia historiko hori egitea, Eusko Gudarien analogia historiko hori egitea, hain zuzen ere,
jakinda baita ere analogia historikoak arriskutsuak direla, baina hain latza bizi genituen eta hain latz bizi genituen urte horiek burura ekarriz eta aitonaren edo aititeren kontairak entzunda, eta nola kontatu diguten betianik, ez da? Ez gintuzten lagundu eta gero faxistek aiei egin zieten eraso, hori entzunda, ez dakit, egia da, baita ere Carmelok aipatutako askotan hitz egiten dela, ez du gogoratzen bataioi hori buruzko izena nazian bataioia, Arov bataioia izango da, askotan jartzen da, Arov bataioia adibide bezala nola esateko, bastuela merezia aiei laguntza eskintza, ez da herrialde oso baten erakusgarria, ez dakit nola saldu. Espainian, 1926 urtean, baziren fascistak, alde batekoak, erdiak, baina horrek ez du zuen sekula esan nahi demokratazaleak edo komunistak izango dira baita ere, Ukrainian demokrasiaren defentzaileak, baina komunistak ilegalizatuak izan direla baita ere, baina haiek eskatuko lukete laguntza ziurrenik baita ere, ez da? Orduan nik uste gure egoeran, ni ez nintzateke joango burrukan, eta hori bada kontraesangarria, hori ados, baina nik uste gure egoeran egin dezakegun gauzetariko bat hori litzatekeela armak bidaltzea, nahiz eta hori jakin zenolako eraginak izango luken horrek, baina ez da armak bidaltzea erasotzeko, Saudi Arabiara bidaltzen diren bezalaxe, Yemen bombardatzeko, ez da eraso bat egiteko, baizik eta defentsa inibiltzeko. Ukrainiako gerra eta armak bidaltzeko behar hori etengo lirateke Putinek erasoa etengo balu. Eta hor amaituko litzateke, nik uste ez da hori dago. Bai, Azov bataioia da, hola ditzen dute, Azov. Bai, eta begira zer den propaganda, ez da? Gogoratzen duzue bart hospital bat bombardatu duela Errusiak, behin da berriro lehenengo bukatu egin zuen bombardaketa egon zenik, gero aitortu du, baina esan du, gainera, aitzaki modura, esan du. Ez hori esen hospitala ustu egin zuten da Azov bataioia zegoen bertan. Bueno, ridikulua da, esan nahi dut propaganda noraino aliatzen den. Kasu honetan, egia da aurretik historia badagola, 2014tik aurrera, badaude hor gatazka, badaude hildakoak, bai egia da. Baina kasu honetan ez dago inolako zalantzarik, inbazio bada, kanpotik egindakoa, armada boteretsu batek, ez dago zalantzarik. Nazioarteko zuzenbidea egon badago, araua badaude, ez dira aplikatzen, hori da arazoa. Baina arauoien ikuspuntutik ez dago inolako zalantzarik. Eta nik deituko nuke mesedez gure ikusentzulegoen artean oraindik ere badaude modu zarreko nostalgikoak, pentsatzen dutenak, oso modu okerrean, oraingo Errusia Sobiet Batasunaren oinordea dela. Ez da guzti, inola ere hori ez da horrela, ez da Putin da mafioso bat, baina goi mailako mafioso bat. Berak antolatu du, bere inguruan oligarkia hiperboteretsu bat, eta da kapitalismo salvaje basati bat, Errusia gaurkoa, ordan. Claro, batzuk nostalgia arraro bat eta demode bat erabiliz esate dute, ez que Errusia defendatu behar da zergaitik erasotzen zaio, haizu, bera da erasotzen duena. Eta gainera, egin dira proposamen konkretu batzuk gustatu zaizkit, Piketik, esate beharako Piketi da ekonomilari bat, fama handikoa, Parisen klaseak ematen ditu unibertsitatean aspaldi eta liburu batzu baditu, eta batez ere errentaren banaketa mundu mailan eta horretaz kezkatzen da, ez da? Mundu hain desorekatu honetan. Da berak egin du proposamen bat, esan du, neurriak Errusiaren kontra, Putinen kontra, bai, baina zehaztu hori nola egin behar den. Egin zerrendatu mundu mailan diren oligarkak, hoie dira Putinen benetako babesa. Oligarka hoie mundu mailan dira 20.000 inguru. Da hori, Errusiako populazioaren 0,002 bada. Baina hoie dira hiperaberatzak eta diruaren da ondasunen 3 laurdenak Errusiatik kanpo dituzte, bestea beste, Estatu Espainolean. Joan Kataluniara, joan Mediterraneora, joan Mallorcara, han ikusten dituzu. Hiperaberatza dira. Hoiei blokeatu ondasunak, eta ikusiko duzu nola, hori da Putinen oinarria, eta horiek irauliko dute Putinen egoera politikoa. Orduan, hor frogatzen da oligarkia badala Rusia gaur. Oligarkia hiperkapitalista eta hiperbasatia dela. Eta bere inbertsio nagusia armadan da armada oso sofistikatuan. Ordan ez dauka inondik inora zeruk guztiz antipodatan dago Sobiet Batasuneko noizbait sozialismoa eraikitzeko izan zen sistematik guztiz kontrakoa da. Eta bera gainera deklarazioak egin ditu Leninen kontra, eta bar. Orduan, errealitate konkretoa gaur egungoa aztertu behar dugu, eta ez nostalgia erabili gaurko eskemak interpretatu nahian. Nik uste hori zuzendu behar duela bertoko jendeak ere.
jende batek. Afera honetan badago beste hildo bat, dala energia krisia. Entzungo dugu Jarraianeko Kuenka ekonomilariaren analizia horren inguruan. Argindarra, hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dau, azken batean zerga jeitsita, hortik ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pulo hortan sartzen den azken energia iturriak markatzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea pulean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produzio sistemak prezio osoa, eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pausu bat emango genuke, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburuntanok ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Bersaiesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzo ja Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren, produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den duarekin argindarraren prezioa jistea. Hortik etor liteke konponbidea. Hau entzun da, zer diozue energia krisi horren inguruan? Nik uste, Kuenka jaunak nahiko pildoranak eman ditula eta nahiko gako xehatzak eman ditula, bereziki sistema marginalistari buruz hitz egin da, eta windfall profits edo zerutik eroritako mozkin hori buruz hitz egin da. Izan ere badira, egungoko egoerari aurre egiteko bi bideak edo sistema marginalista aldatzea, izatez nahiko sistema artifiziala da, osea, berez, 80 markatu zehaztuta, kompetentzia aragoatzeko, liberalizatzeko elektrizitate merkatua, baina orain dela 30 urteko merkatuan ez zegoen teknologien arteko presio aldaketa edo ezberdintasun hain nabaria. Egun ikusi daiteke zenolako ezberdintasuna dagoen, adibidez, eguzki energiarekin sortzen den elektrizitatearen 30 euro megawati orduan sortzen dena, eta gazaren arteko ezberdintasuna, 500 eurotan sortzen dena. Beraz, bi konponbide egongo lirateke. Lehenengoa izango lirateke, Espainiako gobernuak hain zuzen onartu zuena ekainean, windfall profits horiek mozteko asumarekin sorturiko dekretu bat onartu zuela, baina tira, onaino heldu gara. Beraz, Espainiako gobernuak hain zuzen ere eskatu dio Europar Batasunari sorturiko sistema marginalista hori artifiziala dena, hain zuzen ere, ez da erraldatu daitekena, direktiba dateke arautzen baitu. Hori aldatzea, eta zuzenago egitea bereziki etorkizunean energia berriztagarriak izango duten protagonismo hori nabarmentzeko elektrizitatearen presioan baita ere. Izan ere, Rusiak bidaltzen digun gaza edo kontsumitzen dugun gaz guztiaren herena erabiltzen dugu elektrizitatea ekoizteko, orduan logikoa denez, bakarrik konponduko genuke elektrizitatearen presio hori, gure etxeak berotzeko oraindik gaza oso presio altuetan ordaindu beharko genituzke, horretarako beharko genukena aerotermia izango litzateke, elektrifikazioa, ez da urtebeteko epean egin daitekeen gauza, baina logikoa denez, etorkizunari begira, horren arintzea beharko genuke. Baita ere, niko aipatzen zuen, badela proposamena CO2ko emisioen eskubideak horien presioa jaisteko asmoak, eta hori ez litzateke bidea izango. Krisiak badira aukerak, edo aukerak galtzeko aukera, edo aukerak lortzeko, edo eraldaketak bultzatzeko momentuak, ezta? Eta hori, CO2ko isurien presioa jaitziko bagenuke, hor tren hori galduko genuke, izan ere, badaukagulako teknologia da gure etxeak berotzeko eta epertzeko elektrizitatearen bitartez eta aerotermiaren bitartez. Eta azkenengoarena izango litzateke industrian ematen dena, eta horria hidrogeno berdearen milagro hori itzaron barko genuke, baina izan ere badaukagu bi eren hor zehaztu eta aldatu daitezkeenak. Orduan, nik uste neurriak izan behar dira zuzen ere,
enpresa elektriko handiek Iberdrolak hain zuzen ere izan dituen itxelesko mozkinak mostea, 4.000 milioi euro izan dira uste dut 2008 urtean, hori gerra garaian benetan sinestezina da, osea ez da logika kapitalistaren baitan ez da ere, osea ez da posible, biztanleriak sufritzen ari duen guztiarekin ordaintzen ari garen gainera injustua dela benetan, ez dalako haiei kostua igo zaiela eta haiek ekoizten dutela kostu horretan eta orduan guri kobratzen dutela ekoitzitako kostuan, ez? Hor gertatzen da, ekoizten dutela 150, 160, 30 euro orduan megabati orduko eta gero kobratzen dutela guztia esan bezala 500 eurotan. Orduan hor eraldaketa bat eman beharko litzateke eta elektrifikaziorako bide horretan gasaren bi eren energia bideztagarriagatik ordeztuneko bagenituzke hemendik 10 urtera hor sistema elektrikoak aldaketak izan beharko lituzke benetan presio justuak finkatzeko. Ramonek azterketa egokia egiten du, baina nik uste tamalez, gaur egun daukagun egitura mundu mailan ez dala plangintza horiek garatzeko gauza, hori da negargarria eta hori da kezkagarria, ez da. Bera dio, Iberdrolari mozkinak kendu, baina problema da Iberdrola oligopolio badala, oligopolio baten partea dela, eta oso boteretsua dela. Eta benetan, nik uste dut, estatu honetan, erabaki mailan Iberdrolak egundoko pisoa daukala. Eta ez du onartuko, ez du onartzen hori egitea. Krisi hau, elektrizitate prezioen krisia aspaldite dator, gerra horreti dator, eta ez da zuzendu okertu eginda gerrarekin, ez da. Hori da seinale bat. Baina, modu globalean hartzen badugu, oraindik arek eskagarriagoa da. Nik badakit, nire hitzetatik baikortasuna barik eskortasuna ondoriozta daiteke, baina egoera kezkatzen, benetan serio kezkatzen hasteko modukoa da. Zergatik, begira, lehen aipatu ditugun blokeak eta nazioarteko egiturak zer agertzen digu. Hor talkan egiten duten bloke horietako nagusiak une honetan, ez doaz krisi larrialdi klimatikoak eta krisi ekologikoak zuzentzeko bideetatik. Alderantziz, Rusia, gasa eta petrolio dira bere indar nagusiak, esan edut energia nuklearraz aparte, ez da, baina gasa eta petrolio dira, horien esplotazioa batez ere iparraldeko herrialdeetan provokatzen ari da, aspalditik permafrost deitzen den kaparen krisi ikaragarri bat, beroketa bat, eta horrek karbonoa liberatuko du eta libera dezake modu eskandalosoan, ez da. Eta hortik jarraituko dute Txinak, oraingo energia iturrien krisiari aurre egiteko ikatza beraktibatu egingo du. Eta egundoko garapena egin nahi du, berriro ere ikatza, hau da, justu kezkagarriena den baliabide hori berriro erabiliz. Eta estatu batuetan frakina aplikatzen ari dira, ditugun ondorioekin eta reserbak egiten ari dira gasarena eta petrolearenak alako teknologiak erabiliz. Hau da, nork esaten dio, desde luego, esan da besterik gabe ez dugu ezer lortuko jente horri, ez Iberdrolari, ez Txinari, ez estatu batuei eta ez Errusiari noski, norabide aldatu behar denik, hori esan zaie behin da berriro, ez da, gailurretan, egin diren gailurretan, eta adituek oraintxo atera dute txosten bat, inoiz baino kezkagarriagoa. Horre ez dago tamales norabide aldaketarik. Gero, Europar Batasuna dago. Europar Batasuna oso aula da honetan ere bai. Orain kezkatzen hasi dira berandu, oso berandu, gasaren inguruko krisiarekin. Baina, badakigu bi egitura daudela Europar Batasunean. Gasa iparraldeko herrialdetara dator Errusiatik nagusiki, baina hegoaldeko herrialdetara estatu espainolera ez. Nagusiki dator beste inguru batzutatik. Eta hain justu, Frantzia eta Espainia, edo hobe esan da, Espainia eta Frantzia dira gasaren erabilera bestelako modu batean arindu dezaketenak. Hau da, importatu egiten dute gas likuatua eta bergasifikazio planta daude, beste Bilbon gainera, eta Katalunian ikaragarriak. Eta egundoko ahalmena daukate. Ze gertatzen da, gas hori ezin dela trasladatu iparraldeko herrietara, ez delako azpiegitura egokirik egin orain arte. Hori da benetako egoera. Eta, aldiz, gasak igotzen duenez, Errusiaren presiopean, elektrizidadea ere hortik aplikatzen dute Iberdrolari hori komeni zaiolako. Hemen egitura, mundu mailako egitura, energia iturrietan ere oso modu kezkagarrian
dago artikulatua. Hori nola alda daiteke? Horregatik dionik, seriotan hartu behar dugula egoera, da seriotan pentsatu behar dugu hemen benetako iraultza demokratiko bat egin behar dugula herri, baina aia kontinente mailan. Bestela, hemen egundoko arazoak izango ditugu epe ertainera, ja ez luzera, epe ertainera. Gaia salatuko dugu, izan ere Elizako sexu abusuak izango ditugu izpide, EH Bilduk, RCek eta Unidas Podemosek akordio bat lortu dute. Elizan sexu abusuak jasan dituzten biktimei ahotsa emango dien espazio bat osatzeko kongresuan, urratsa handia da hau. Elizako abusuak argitara ateratzeko eta Mertxe Ispurua kongresutik hau bidali digu. Pauso bat da, pauso garrantzizko bat, urteak eta urteak pasa dira isilpean mantendu dela denen artean edo denok jakitun ginen arazo bat, baino ezintzena azaleratu eta kanporatu, urteak eta urteak pasa dituzte hainbat biktimek isilpe horretan, eta garaia zen, behintzat pauso bat ematea administrazio publikoetatik, eta zentzu horretan aurrera pauso bada, ze biktimek izango dute erreparazioa eskatzeko ahalmen hori gutxienez, eta beren kontakizunak ere kontatu ahal izateko kontatu nahi dituenak. Hainbat abusu gertatu izan dira, denok jakitun izan garela, Elizak inoiz ez du onartu horrelako sarraskiak, sarraski bat izan da hainbat gazte eta nerabe eta aurrengan egin duten abusu horiek, eta aurrera pauso bat izango da, noski baietz, eta gainera RC eta Podemosekin lortutako akordio honekin, PSOErekin lortu dugun akordio honekin, nolabait borobildu egiten da. Agian flanko guztiak ez dira beteko, baina bai zabaldu egin dela eremua, zabaldu egin dela ahalmena, batzorde horiek izango dituzten ahalmen eta eginkizunak, eta nolabait esateko biktima guztiek eskatzen zutenari erantzuna ematen zaio, hori da virtualitatea. Prozedura zein izango den galdetu diogu ere, biktimek zer nolako salaketak egingo dituzten ezagutzeko ere, halaber, benetan prozedurak noiz hasiko diren jakin nahi izan dugu. Biktima guztiek izango dute eskubide osoan, nahi balin badute agerraldi horiek publikoak izan ditezen egiteko, eta nahi zutenak ere, bere intimitatean mantenduko direnak, hor eskubide guztientzat esaten dugu, eta biktimek ere ez dira gutxiago izango, noski baietz, errespeto guztietatik abiatuta gainera. Hortik aurrera, noiz abiatuko diren hemen lanak kongresuan, guk datorren astean ja, baimena eskatuko diogu justiziako batzordeari adostutako terminoetan ja martxan jarri dezan egin behar den azpi batzorde hori justizia batzordearen baitan, ez? Horrekin ja tramitazio bat egingo da, eskatuko da ere jarriko da, epe batzu jarriko dira nahi duten biktimek hemen bere burua aurkeztu dezaten eta elkarteek ere beraien kontakizuna ere hemen kongresuan azaldu ahal izateko, epeak irekiko dira, baina martxan, nik uste dut hemendik 2 hilabetetara edorlaia egongo direla martxan jartzeko unea. Beste alde batetik, beste bide bat dago, hemengo Espainiako arartekoak demagun irekiko duena, hor ere adostu dugu beste izaera bat izango duela, izaera hori lehen PNV eta PSOEk aurkeztu zuten PNL horretan murritzak eratzen zen, etzen behar zen modura sakontasun maila etzun ematen, zabaldu egin dugu eta hori ere ongi etorria izango da, eta prozeso guztia noiz bukatuko den, ikusiko dugu, baina urtebete eta erdi pasako dela espero dugu, eta guk egin duguna ere eskaera hor dago, eta akordioaren baitan ere badago, muga jarri diogula, hau da datorren urteko lehen sesio periodo horretan bukatutzat eman beharko direla, eta ondorioak eta txostenak arartekoak egin beharko ditula.
Zuek biok nola ikusten duzue kontua, bazen garaia horrelako batzorde bat sortzeko, ezta? Nik uste gainera, erdibideko polita sortu dela ikusita zenolako herriukospenak genituen oin dela 2 aste edo 3 aste zenolako, ez dakit, banaketa zegoen kongresuaren baitan, hainbat alderdien artean, EAJak bere proposamena zeukan, PSOEk berea, Podemosek EH Bilduk eta ERRek batera beste bat. Oin ikuste guztien nahazketa bat sortu dela, batetik zegoen EAJaren aditu taldea, gero PSOErekin heldu zen adostasunera, Arartekoak aditu talde hori lideratuko zuelaren akordio hori, eta oin EH Bildu, Podemosek eta Eskerra Republikanak azkenengo matizago ditu diote, eta azkenean baita alderdi popularrak ere, eta Ciudadanosek ere adostasun horretara heldu dira, eta nik uste bereziki nire beldur nagusia zen biktimek zenolako ikuskizunak pairatu beharko lituzketen hau kongresoan izango balitz eta ikerketa batzorde baten emango balitz publikoan eta zenolako salaketak emango ziren eta zenolako adierazpenak ultraskuinaren partetik eta alderdi popularraren partetik. Ez da horrek ni larritzen ninduen. Orduan nik uste erdibideko polita dela zabaltasun handirekin, hau esoikoa dela baita ere Espainiako kongresoan, beraz berri posgarria benetan. Bueno, nik jabardura batzuk egingo nituzke, ezta? Batetik, zergaitik eta nola ezagutzen ari dira eskandalo hauek, arlo diferentetan. Batez ere, herritarrak horretara bultzatu dutelako, Bermioko kasua, esate baterako, edo eta beste arlo batzutan ere, bai, ezta? Nik uste, zoritzarrez, estatu honek, sekretu ofizialen ganbara handi bat daukala, ezta? Da, ganbara handi horretan sartzen da Elisa, ze Elisa nik esango nuke estatuaren parte importante bat izan dela eta dela oraindik, Elisa katolikoaren jerarkia, ez da, horiek izkutatu egin dute, frankismoan zer esanik ez, eskonduta zeuden Frankorekin, ez, eta zera, eta geroztik ere eskotatu egin dutela, baina gero dago monarkia, beste sekretu ofizialen ganbari ikaragarri handi bat, begira Borboien kasua, ez da, torturak daude, Mikel Zabalza kasua, berriro ere sekretu ofizialak, eta ustelkeria, ez da. Orduan, klaro, goie dira ganbara ilunak, da horiek argitzerik ez dago. Eta ez dago, bai, eta ez dago, ez da parlamentuan ere. Uste honik zoritzarrez, Mikel Zabalza kasua gaur berriro telebista baten ikusiko dugu, baina eta hor dago sekretua, ez da. Eta sekretuna, erlatiboa, ze jente guztia badaki guze gertatu zen, baina hori ez da onartzen. Da ni nahiko eszeptikoa naiz bideo ofizialetatik hor argitasunik egingo den. Usteo gauza asko aldatu beharko liratekela. Egin geratzen gara, mila eskerrik beste behin gurekin egoteagatik. Eta zueko goratu biharria, astelehenean berriro hemen egongo garela, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Asteburu polita pasa, mila eskerretak gabon.